Oroar, 2000-garren urtetik ona, lan istripuen kopuruak behera egin du. Arrazoia, Juan Maria Burto, enplegu sailburuaren berbetan, enpresetan arriskuen prebentzioaren inguruan egindako lana da. Sektoreka, eraikuntza alorrean gertatu da ez behar gehien. Ondoren, lehen sektorean eta industrian. Lan istripuek behera egin dute, baina hildakoen kopuruari begiratuta, iaz Euskal Autonomia Erkidegoan osalanen datuen arabera 29 lagun hil ziren. Aurten dagoeneko 26 dira, gehienak Bizkaian. Deigarria da azken 3 asteetan 6 lagun hil direla. Horrexegatik lanean jarraitu beharra daukagu, eskura ditugun tresna guztiak erabiliz, lanpostuan gertatzen diren istripuen kopurua gutxitzeko. Sindikatuen berbetan, lan baldintza eskasak eta segurtasun neurrien falta daude atzean.